Bueno, ba, eguerdi on guztioi eta eskerrik asko. Gaur ikusten duzuen bezala gureak enpresa. Bisitatzera etorri nahi izan dugu, gureak enpresa baita Euskal Herria Bilduren botopaperak imprimatzeaz eta gutun azaletan sartzeaz aspalditik arduratzen dena. Beste enpresa batzuk aukeratu genitzakeen, baina gureaken aldeko apustua egin dugu gureak, eta gurea beste begirada bat delako, politika ere beste era batera egin nahi dugulako. Gureak gizarte ekonomiako enpresa taldeak desgaitasuna duten pertsonentzako lan aukera egonkorrak sortu eta kudeatzeaz arduratzen da aspaldian. Bere ibilbide luzean zehar gizarteratzeko eta laneratzeko enpresa eredu bat sortu du eta eredu hori gainera Europa osoan zehar erreferente bilakatu da. Gaur egun 6.000 pertsona baina gehiagok osatzen dute gureaken taldea eta horietatik 184ak desgaitasunen bat du eta erdiak baina gehiagok desgaitasun intelektuala edo gaixotasun mentala du. Eta gaur datozen egunetan Euskal Etxeetara iritsiko diren botopaperak ikusi ditugu eta azpimarratu nahi dugu Euskal Herria Bildurena aldaketa botopapela dela eta hemen eta orain egin daitekela eta gainera beharrezkoa dela. Egun hauetan Euskal Herritarrei beraz azaldu diegu zeintzuk diren Euskal Herria Bilduren proposamenak, Osakidetza berriro zutik jartzeko, etxebizitza eskubidea, eskubide bat izan dadin lan egiteko, ez dela privilegio bat, edo industria eta ekonomia suspertzeko. Horiek dira Eusko Jaurlaritzatik egin nahi ditugun politika publikoak. Eta hori da guztion artean eraiki nahi dugun herria, elkarlanerako gobernantza bat, eredu duen politika bat, implikatutako alde guztiak entzun eta ariekin batera konponbidearen parte egingo dituena. Politikoa publiko horietan eta politika egiteko modu horretan oinarritzen da herri honek behar duen erregenerazio politikoa. Politika publikoak jendearen arazoi lehentasuna ematera eta egunerokotasuna hobetzeko irtenbideak bilatzera bideratuko dituen gobernuak proposatzen ditugu. Herri hau merezi duen lekura eraman behar da eta hori Euskal Herria Bildu bakarrik egin dezake.